Lau tailer antolatu ditugu, pixkat gazte jendea edo ikus dezan eta zer egiten dugun hemen eta zer den gutxi gora bera gure papera hemen Tolosaldean, gazte jendeari pixkate begiratuta. Bi tailer dira era bat zentratuta papergintzan edo aitzen dien gauzekin, bata da mikroskopia papelera. Hortan ikusiko dituzte zuntzak, material edo vegetal desberdinetako, arbol desberdinetako zuntzak nolakoak diren, luzeak, motzak, indartsuagoak edo pixkate biguinagoak edo. Tailer horretan argazkiak, behin mikroskopiotikan edo begiratutako zuntza horiek edo argazkiak ateako ditugu eta ikusiko dute zer desberdintasune dauden fibra batetikan edo zuntza batetikan bestearekin konparatuta. Arlo horretan ere egingo dugu kimika arloko beste tailer bat izango da ADN edo ateatzea. Eta gero egingo ditugu beste bi tailer, baino erabat lotuta paperarekin eta kartoiarekin. Birziklapen kontu horrekin, birziklatutako papera erabilita, eta birziklatutako paperarekin edo kartoiarekin ze gauzak egin daitezken, batetikan paper birziklatuarekin, egunkarietako paper hori pasta edo orea bihurtuta, horrekin hori hartzen dugu eta karetak eta inauterietako karetak eta maskarak eta egiteko material gisa edo erabiltzen dugu. Gero, dekoratzen ditugu kareta edo maskara horiek eta gehatzen dira pixkat kalean ibiltzeko eta. Eta kartoiarekin egiten dugu 3 dimentsiotako irudi edo forma desberdinak. Badakigu kartoia asko erabiltzen dela, edozein kaja mota egiteko, bai kajatxo txiki batzuk edo piezak nolabait gordetzeko edo garraiatzeko babesteko pieza horiek eta kartoia eta kajatxo batzuk erabiltzen dira. Eta guk egingo dugu hori, eta gero aplikazio pixkate pertsonalagoa edo aurreratzeko edo egiteko, beste maskara berezi batzuk egingo ditugu, animali formeekin eta beste maskara. Helburu nagusia da pixkat gazte jendea pixkat erakartzea gure eraikina, gure instalakuntzak eta gure egiteko modua edo erakusteko.